Raúl Blanco Herrera. Bila behazireun da hogeita emezortzi. Hirurogeita hamaika. Jaixo nintzen Santanderren Baldezillan. Nahiukan familia han partetik. Hiru anaia eta arreba bat, aizta bat, nire amak Santanderren. Danak solteruak. Bai. Ja, nik sekula gure amak ezien Santanderra iruan. Ni txikitatik gogoratzen dut, ba, esan dizutena, hor basarri hortan jardun egon ginela, eta ez da zenbat denbora, segun ziur, ez da, azte bete, o bi, o, hola, ez? Ni neuke ikusitxuten nire launak bere amakin da etxakin hemen mutru duguak, ez? Familixan egon izan dira, eta beste matxasun bat egin bide duela etxian, eta ni neuke hori falta izan dut. Nire, zera, askotan, metzatzen egun nik hori. Askotan, Nika emazti izate dut. Zuek zuertia, zuek zegoen atxakin da makin. Eta ni, ba, nian tantzut. Zirkustanzietan hartu, da, bueno, partez baten ba, bezeren ziren, baina gorre, bai, gorre, paunu, bai. Nera eta esan behar zoan, Durango inguruko ego. Zeu ze arrastu da bentsat, horku izan bihar zoan. Arautu eta dakat nik irugarren apelidua. Osea, blanko, pero arautzeta. Zertxorez. Ez da, zertxorez. Eta alde intzuela. Horre, tropak sartu ziren nien, Santanderren, ba, bueno, ibiliko ziren igual, zera, baina barkun baten sartu eta orduan, ja, esilia guntziela. Hontan ero, zela, da, izango zen, republikan izango zen, eta bueno, igual nahezko zoan frentea jun, ero zai, banik zer lehen asko pintzuen hori. Bai. Tu alba zeuen aldein, ba, aldein. Zer ez? Inoiz ez. Inoiz ez. Neu entero naiz gero, ba, kanzelan, kristona pasatzen zuela hor. Monja, zau zela, bastante, joa, biztuek, bai. Eta nire Aurora. Aurora. Oso. Biztu ez dira, monjak. Ba. Zego, zetxin bat zegoen, ba, eta horre papilioi bat zeuken, ura zartzala, txasu da gure torzanean. Papilioien sartzezan ura, ara erudete zituen antzartu, eta itxasua guztiak torzanean jota, bustitxa barruen egotet zirela. Kastigu egin, ba. Ba, hango berri, porque gero zeminaizu egon zan hor. Eta seminaizua entzan nian askotan gute ginen gu. Seminaiz da mutriko dut horrez ezian oinez meseta, domekero, danak hilaran fanja gorria dekin da zeak. Launak ingin zuen da, jute gina, lantzien ez atorren. Nik hango pabelloiak eta gauzak ondo argi dugu zat, zer nuntzauen. Nire amak sekula inoiz ez ditxe komentau. Ez da hausen ere ez. Zerez. Zerez, Republika nua ziela. Eta horretxio betesan. Porque nera ama lagun batek, deban zeukan bertan Saturranen ondakua gazturiena bat, deban ipinizun bizibiltak alkildatzeko zea bat, ez? Zea bat, garaje olako zea, bueno, komerzio bat bizibiltak alkildatzen txune ikasteko ibiltzen, eta ba. Arek esan da pixkat, nosotras, republicanas, y claro, cuando los maridos se marcharon, claro, nos engancharon a nosotras y barrura, ba, mutruko una frente amor dugun, zane. Bai. Bo, zenbat, hile asko, umiak, bai, derrota, amarrati gora bai. Horre, aurrak hiltzien, da, bueno, danak, gero presak, bueno, dan eta isa egun da iruruetako, iruruta marro, geixo, da, errek abestaldetik zagoen pabelioi bat, da, antzartzen zituela. Zehose, eurabitzatzen zegoen geiztu, zehose, bengantzan, zehose indezula, eta ba, kastigo bezala zartuan, eta Mariekin, Marea, gore torzen ean, gure zartzela zutxik, eta, hane dut ziela, bizez, okertu,
Neretzat bintzat, nik nire bizio hori da. Okertu. Gauza denak, nara kankaz gora lan, txun. Dana, aztarra guztiak, familiak apurtu, eta, bueno, sufrimentuak, txalgan.